Kaixo, gaur kontatuko dizuet pixka bat, Audacity nola erabili audioak editatzeko. Ez da ezinbestekoa Audacity erabiltzea, beste tresna batzuk ere badaude, orain ikusiko dezuena egiteko. Baina egia da Audacityk abantaila handi bat duela, eta da software librea dela. Software librea esan nahi du kode irekia daukala eta horregatik erresa dela instalatzea, ez dela lizentziarik ordaindu behar eskoletan instalatzeko edo zeure ordenagailuan instalatzeko. Beste abantaila bada software librean kodea irekia denez, euskeraz jar daitekela eta ikusten duzuen bezala, euskeraz dago. Gainera Audacity oso intuitiboa da, oso erresa da erabiltzen. Hasieran behar bada arraroa egingo zaizue, baina orokorrean erresa da erabiltzen. Edo guk euskeraz daukagu jarri eta ordenagailu honetan, baina oso erresa da, besterik gabe hemen gaztelaniaz agertzen da hemen preferentziaz eta hizkuntza euskera aukeratuta, automatikoki dena euskeraz azalduko zaizue. Ahotsa grabatzen den normalean, holako aparaiutxo batekin. Bai, oso grabagailu merkea eta sinplea da. Eta gustatzen zait ez dudalako gastatu behar nire telefonoko bateria eta bar. Baina, nahi badezue graba dezakezue zuen telefonoarekin, ez badaukazue lekurik grabagailu bat instalatzeko zuen, aplikazio hori instalatzeko zuen telefonoan, zeuen buruarekin, egin WhatsApp talde bat zure buruarekin bakarrik, eta zuk bidali hor grabazioak eta gero deskargatu ordenagailura. Hori nahiko erresa da. Nire lehenengo grabazioan, hemen ikusteko, egin dezaket ireki edo inportatu. Lehenengoan ez dauka garrantzirik ireki ala inportatu. Formato normala denez, WAV formato bat denez, ireki emango diot. Eta hor agertzen zaizkit ditudan materialak. Orain egingo dudan grabazioa montatzeko, montajerako behar ditudan gauzak ja prest ditut, hortxe ditut eskura, bila eta bila ibili behar izan gabe. Zer daukat lehenengo? Egin dut sintonia moduko bat, irratsaio bat denez sintonia bat jarri behar da. Eta hau da behin-behineko sintonia bat, guk erabaki beharko dugulako ze sintonia jarri, ez? Eta sintonia egiteko aukeratu dut Jon Gurrutxagaren Konta idazu dantzan. Eta hemen prestatuta daukat moztuta, zati txiki bat dalako bakarrik. Hemen ikusten duzue horrelako gauza urdin bat azaltzen dela eta orain nik nahi dut nire ahotsa sartu. Horretarako, hemen agiria, eta orain inportatu. Ireki egingo bagenu, beste leiho bat irekiko litzaiguke. Eta guk nahi duguna da, hemen dena eduki. Behar dudan guztia hemen eduki. Orduan, inportatuko dut audio bat, eta nire audioa da, hau horrela dago grabagailu honekin egin dudalako. Eta, kasu honetan, formatoa da WAV. Ikusiko dezuen bezala, orain, hau bat da, eta hau da bi. Zergatik? Justu nire grabagailuak mono formatoan egiten duelako eta ez estereo. Gertaliteke mobilarekin ere antzeko zerbait gertatzea. Eta gainera hemen bili behar dut horrela. Hemen oso gauza gutxi esplikatuko izkitzuet, orokorrean intuitiboa delako, baina luparekin txikitu egingo dut, eta horrela erresago maneiatuko ditudan pistak. Orduan, zer egingo dut, hau aukeratu, eta orduan egiten da kursorearekin, eta kursorea da hau, olako katxarrito hau, aukeratuko dut arrastaka xaguarekin, ez dauka besterik. Eta gero, truko hartuta daukat, kontrolderi eman da bikoiztu egiten da edozein gauza. Adibidez pista bat oso flojo baldin badago eta hunditu nahi baldin badugu, aukeratzen dugu eta kontrol tekla eta D letra batera eman, eta horrela gertuko zaizu. Orain, pista hau hautatuta dago, baina bi pista dira. Hau da, separatu egin daitezke edo ez. Hemen, banandu egingo genituzke, guk hori ez dugu nahi banantzea. Guk nahi dugu batera geratzea. Nola? Hemen pestainita honetan, ematen badet, egin bidea estereo. Eta orain hemendik aurrera pista bakarra da. Eta horrela da, goikoa bezalako pista estereo bat. Berriz hartuko dut kursorea, gauza batengatik. Klaro, hemen musika daukat. Eta hemen nire ahotsa. Eta kokatu behar dut, nire ahotsa ez solapatzeko gauza bat bestearekin. Orduan, hemen uste gutxi gora bera,
fletxa, gezia, horizontala denean da horrela mugitzeko. Eta horrela denean da horrela jartzeko. Ez da oso zaila, eta gero nik nahi gabe egiten dut, eta ez naiz konturatzen zen egiten dudan. Bueno, orduan, hemen daukat kursora, eta nahi detena da justu hor, ajustatu ondo, orduan luparekin berriro handituko dut, hemen espazio handia dago, barruraka sartuko dut. Gauza txiki bat dago hor txuriz, aukendu egingo dut txuriz dagolako. Aukeratzen dut eta suprimir, jazta, egina dago, ez? Bueno, orduan orain, hemen, ez dakit entzungo dezuen, baina... Kaixo, grabazio hau ez da, esan nuke zirriborro bat, ez dakit audio borro bat. Eta hori da, ni nahi dudana, erabili nahi dudana, audioa egiteko. Orduan, orain ja, hasiera daukat eginda. Hartuko dut berriro kurtsorea, ze hemen, nire hau txasten denean, kontatzen dut pixka bat zer dan proiektu hau. Eremuko irratxa. Eta gero, poema batzuk. Printzipioz asmoa da. Hor kontatzen dut, bakit pixkatean proiektzen izena. Hasiko gara. Hortxe. Orduan, nik marra honetan jarri nahi dut beste musika bat. Zer egingo dut? Zatitu eta horrela arrastaka eraman dezaket puska bat ere. Arrastaka eraman dezaket pista oso bat. Baina mozten baldin bade pista bat, pista zatiak ere mugi ditzaket. Nola mugitzen dira? Editatu, ebaketa mugak, eso izen arraroa du, baina ebaketa mugak banandu. Ebaketa mugak banandu. Eta orain ja, hemen utxune txiki bat jarriko dut, zergatik jakin nahi dudalako noiz hasten nahi zen poesiarekin. Poema batzuk irakurri ditudalako ozenki. Eta orain nahi dut, poemak esan bitartean, azpian musika bat egotea. Horretarako, agiria, importatu, audioa. Eta nik ja musika hemen daukat. Nondik atera dut musika hau? YouTubetik atera dut, eta YouTubeen, hainbat aplikazio dago, zu jartzen duzu deskargar musika YouTube, eta aplikazio desberdinak daude. Publizitatea eta daukate, baina zuek itxi fitxa horiek, publizitate fitxak, eta hori bestela esplikatuko dizuet beste egun batean. Orduan, nik nahi dut jarri, hau da John Cageen musika bat, eta jartzen zait berriro atzeraka, ez? Hasieran bezala, eta nik nahi dut jarri hemendik. Arrastaka ekartzen dut, ona. Eta ja hor, hau, marra lerro zuzen bat dagoenean, esan nahi du hor ez dagoela ezer. Dagoela musikaren hasiera edo horrelako zerbait. Eta orduan hemen txartuko dut. Hau musika suabea denez, azpian jarri zaket. Eta horrela saiatuko gera edaben pixka bat ematen. Kontu handia eduki behar dezuen musika jartzen dezuenean. Batzuetan musika oso politia da, baina ez diguzten entzuten zer esan nahi dugun eta distortsionatzen du. Azken batean hau ez da bideo bat, hau dena dijoa belarriz eta jendeak ondo entzun behar du eta ondo ulertu behar du. Orduan, kasu honetan, hor dijoa musika hau oso suabea delako, baina bestela hemen volumena jaisten baldin badet suabeago entzuten da eta jotzen baldin badet fuerteago. Orain horrela utziko dugu, eta horrela saiatuko gera edaben pixka bat ematen. Hasiko gara. Gasteizen gaudela eta, batzuk Gasteizen. Orduan, hemen horrelako gauzak ikusten dituzunean hauek dira arnasketak. Nahi baizu aukeratu eta suprimir, listo. Ez dakate bestelako misteriarik, ez? Hau ez litzateke izango. Horrela berriz lotzen dut. Aurrera xeago da. Poemak kontatzen, hemen hasten naiz. Orduan utziko dut hau hemen. Eta horrela, joango da musika. Ikasi pare bat buruz, eta esan, ez da zaila, ez da? Gogoa dezu. Baietz. Kasu honetan oso erresa da musika horrela suabea delako. Hemen adibidez pixkat altuagoa dagoenean, ziurtatu behar dugu entzuten dela ondo guk nahi duguna. Arma zuhaitzean. Eta bukaera, hemen hau motz gelditzen zaidanez jarriko dut beste bat, importatu,
audio bat, eta In a Landscape, baita ere John Cagen musika da, bera da isiltasunaren musikoa, eta horregatik oso aproposa da holako gauzak egiteko, eta orduan hemen jarriko dut. Nahi badet musika bat poliki hastea, suabe, adibidez bestearekin nahastuta, aukeratzen dut zati txiki bat, eta dago, efektu asko daude, ez dizuet gehiago, hau ere oso praktikoa delako. Orduan hemen, itzulpena ez dago oso ondo, eragina, utxalpen sarrera, horrela ditu diote. Itzulpena ez da oso argia, baina, itzulpen sarrera da, egiteko efektu hori musika, horrela dijoala, poliki sartzen dela musika, eta utxalpen irteera berriz da alderantziz. Musika poliki suabeagotzen joatea isildu arte. Orduan, utxalpen sarrera emango diot, ikusi duzue, horrela geratu da, bai? Hau, horrela zegoen, eta eman diodanean horrela egin du. Horrek zesan nahi du, musika poliki sartzen dela. Ez da ere irriari. Eta ez badakizu, letra hau non jarri, galdetu hiztegiari. Horrela poliki. Hiztegi jolaztia, Joxan Armazabal, Elkar 2002. Horrela sartzen da. Horrela dijoa, eta orain ja, hasi zaila pistak bata eta bestea, hau ja behar ez dudanez, hemen, hau bakarrik da bizta eratzeko. Hau plegatzen da, ematen zaio tekla honi, eta bestela irikitzen da. Ez da bakarrik ondo ikusteko zer daukazun goian, ez? Orduan goian ere, ikusten da honeaino iristen dela. Orduan hemen bukatuko da nire ideia, jolasak, eta guri bidali. Hau behar bada, altu xamar dago musika hau. Orduan hemendikan flojoago jarriko dut, ez sentitzeko buia handiegia. Orduan, hori konprobatzen da belarriz, edo baita ere ohitutzen zeta biztaz ere azkenean irakurtzen da, ikasten duzu irakurtzen duarrak. Perfekzioan bizigera, eta gainera perfektua izango bagina ze aspergarri. Ez gineke zerekin konfundituko. Ematen du... hori. Ez duela distorsionatzen, ondo entzuten dela, ordu nik misaka hau denez dut behar. Zer egingo dut, honekin nabil, hori... Horrela da hor jartzeko, hori da mugitzeko eta hori da horrela jartzeko, oso intuitiboa da. Orduan jartzen dut honekin nagoelarik, jartzen dut hemen, hau da bukaera, abisatzen dit horiz, nun koinziditzen du, eta pixka suabeago egiteko hemen moztuko dut. Eta nola da, besterik gabe egin dezakedana da kurtsore horrekin, horrekin, egiten dut hautaketa bat xaguarekin arrastatuz, eta suprimir, ez da besterik behar. Bestela egin genezakeen, hemen lehen bezala editatu, ebaketa mugak, banandu, baina hori ondo dago guk kontrolatu nahi dugunean non jarri marra, bestela edozein zati hautatzen dugu eta ezabatzen da. Eta orduan hau ez dut nahi bapatean bukatzea, nahi dut suabe bukatzea. Orduan aukeratuko dut azken muturra hau, eta egingo dut eragina, utxalpen, irteera. Eta horrela suabeago jungo da. Zer falta da bukatzeko? Sintonia berriz ere, sintonia hor goian genaukan, hemen hasierako sintonia hau hemen genaukan. Baina, hemendik aukeratu dezaket, eta kopiatu, editatu, kopiatu, edo Ctrl+C, nahi dezuen forman jarrita, eta hemen, da bukaera, hemen jardezaket, edo beste leku batean, baina hor leku berean jartzen dut ez nahazteko, jakiteko hori dela. Eta hemen ere, ez detenez nahi bapatean hastea, hemen ere jarriko diot aukeratu xaguarekin ari nahi, normala xaguaren botoiarekin, eta eragina, utxalpen sarrera. Eta horrela geratzen da. Hemen zuzenketa txiki bat. Hau da klik, hau dagoenean da aparatuan klik egiteagatik, suprimir eta listo horrela. Ez geratzeko hainbeste klik. Horrela izango zan gutxi gora bera. Nik hau dena egiten dut hitz egin gabe, bakarrik entzunez, montaje ondo egiteko, oraingoan horrela egingo dut, ikusteko pixka nola manilatzen dut, eta gainera horrela bideo ez dain luzea izango, eta berriz ikusial izango dezue. Uste dut, badaukagula lau pistarekin egin dugu, zirkoan bezala, lau pista.
nahi dut orain hau pasa MP3 formatora. MP3 formatua ondo dago, praktikoa da eta pisu txikia dauka. Web formatoa, ahots formaturako da argiena eta bar, baina pisu handia du eta gero agian ezin dugu mugitu egin errez. Orduan, agiria, hau da, ja bukaera. Hemen, ematen baldin badet gorde, egitasmoa gordetzen detena da estruktura hau dena. Hemen dagoen bezala, eta orduan ondo dago batez ere, ez bazaudete oso ituak hau maneiatzen, gomendatzen dizuet lehenengo egitea agiria, gorde egitasmoa honela eta gorde. Baina hori da formato.aup, aup. Eta horrek esan nahi du, irikitzen dula Audacityk, baina ez beste tresna batek. Orduan, gordeko genuke lehenengo horrela, bazparen, bai, behar badatzegolako ondo atera, batez ere trebetasun pixka bat hartu arte, eta ondoren esportatu MP3 bezala. Orduan, deituko diogu, hau da, aurrentzako, hau da 00 saioa, 00 saioa da, gero ez dakit nola deituko diogun saioari, HL, agien aur literatura, eta aur poesia deituko diogu, eta gero demo saioa, ze hau berez demo bada, ez da benetako irratsaio bat, hor pixka eta azaltzen dudalako zertan dan. Ematen diogu save, nahi izan ezkero, hemen datu batzuk daude, audio batena, hau ezabatuko dut, berez dalako John Cagen abestiaren datuak direlako, eta arduan hemen jarriko dut, kasu honetan, jarriko dut esataria, Ainhoa Ezeiza. Izenburua, aur, poesia. Albuma, oraindik ez daukagu saioaren izena, baina deituko diogu, aur, literatura. Eta hemen Euskal Irratigintza proiektua. Hori adostuko dugu, izen hau zehaztuko dugu. Track number, 00. Momentu 00. 000. Behar bada, bederatzireun egingo ditugulako. Urtea 2020, aur poesia, generoa. Musika denean, musika mota, hemen desplegatzen zaigu, baina gure kasuan, poesia besterik ez da. Eta gero hemen comments, hori, hemen, hau da, kontxo, hemen naukan ja izenburua. Bai, ondo pentsatuta naukan, hau da izenburua. Hau jartzen dut, lizentzia. Creative Commons, musika izan ezek. Eta hori da hemen commentsen jartzen dudana. Hauetako gauzaren bat falta baldin mazaizue, ez kezkatu, joango gara puntu hartzen. Baina, zuek zehoe jartzen badezue, niretzako lan gutxiago, ez dela gero nik editatu beharko nuke. Eta jazta, hau da, jarri dut nork eman duen hau zuek erabaki, jarri ala ez jarri, bestela hori gauza bada, hauek direlako metadatuak, orduan, anonimoki konpartitu nahi baldin badezue gero, hobe da hemen ez jartzea ezer. Baina, hori itzeingo dago. Eta pista asko baldin baditu, edo gauza asko baldin baditu, denbora pixka bat behar du, baita ere ordenagailuaren arabera. Horregatik baita ere interesgarria da, badazpada, gorderi ematean gordetzea proiektu bezala. Horrela, denbora behar baldin badu, hau dena prozesatzeko, agian, ez dakit, ordenagailua gelditzen da aztoratuta eta dena galtzen duzu. Orduan beti hobe da, lehenengo proiektua gordetzea, eta gero ja esportatzea MP3 bezala. Eta listo, hori da dena, ez da gehiago. Horrela dena ez jarraian esan da, lioso ematen du, baina tutorialak badaude, hor plataforman pare bat tutorial aurkitu dizkitzuet, eta hau besterik gabe izango zen ikusteko pakete osoa, joan beharrean nola egin gauza bat, nola egin bestea, hau izango zen pakete oso bat nola geldituko litzatekeen audio programa osoa. Eta listo, ja gero horrekin, ikusiko genuke, iBoxera hilo, eta bar. Espero dut lagungarria izatea saiotxo hau, bideo hau gainera YouTubeen argitaratuko dut, nahi duenak horren berri izateko eta erabiltzeko. Eta, laizter arte.